Bai, bai. Ez da entzuten, ez da? O entzuten da mikroa, bale. Bueno, nik uste behingo gatikan, uste dut horrein txendiala atxaldeko bostak, eta beraz nahiko puntual hasiko gara. Ea gero bukera ere puntual xamarra egiteko aukera daukagun. Arratsaldeon, ongi etorriak, bai hemen, gunea, aldundiko gunea espazioan zaudeten, eta baita ere, garen batiko ekin jarretzare izaten guztioi. Gaurko saioko harrera eta sarrera egiteko, Irune Berasaluze, aldundiko gobernantza diputatuari eskatuko diot altxa eta sarrera egin dezagun. Beraz, Irune, zure da hitza. Bai, atxalde on guztioi eta ongi etorriak Gipuzkoako Foru Aldundiko gunea areto honetara eta baita ere nola ez ongi etorriak online edo telemakekoki zaudeten guztioi. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean ongi etorria eta baita bueno, UNEZ-ekin eta gobernantzekin batera gobernantza demokratikoko institutu laguntzailearekin antolatzen dugun ikastaro honetara. Gaurkoan, gurekin dauden hiru islariei ere ongi etorria eman nahi diet, Olatz Errezkin, Sergio Garzia eta Eider Inunziagari, ongi etorriak eta eskerrik asko hemen gurekin izateagatik. Gaurkoa, ikasturte honetako bigarren saio irekia dugu, eta lankidetzazko gobernantzaren bidean sakontzen jarraitzeko asmo sendoari eusten diogu, eta beti esan ohi dugun bezala, benetan sinisten dugulako, aurrean dauzkagun erronka eta eraldaketa garai konplexuei aurre egin ahal izateko bidea eta modua dela gobernantza ireki eta kolaboratiboa. Argi izan behar dugu hala ere, zerregin horretarako ez dagoela laster biderik, ez dagoela bide errezik, ez eta errezeta magikorik ere, eta implikazioa, lana eta kontzientzia kolektiboa handia behar direla eta hemen aurkitzen garen guztiok, ba uste dut hain zuzen ere konpromiso hori partekatzen dugula, ez? Herri aske aurreratu eta lehiakor eta berdintzale bat eraikitzen jarraitzeko tresna dala uste dugu lankidetzazko gobernantza partekatua. Etorkizunera begira itxaropena eta konfiantza zabaltzeko eta denok desio dugun etorkizunera hurbiltzeko modurik onena dela uste dugu. Etorkizun hori elkarrekin diseinatzea edo diseinatzen saiatzea da onena modu kolektiboan eta ilusioz eta baita ere asmo berritzaileekin. 2023-2024 ikastaro honen barruan gaurkoan sartzen zarete eta bueno, bertako ikasle zeratenok 7. eta azken moduloaren lanketarekin. Hain zuzen, modulo honetan ikasteko aukera izango duzuenerako, baliagarria izango zaizuela uste dugu gaurko saioa. Gobernantza honeko esperimentuak denbora errealean izenburua daraman moduloa. Eta horretarako, ba, esperientziak ezagutzea da onena. Eta gaurkoan, hortarako aukera izango duzue. Alde batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiko esperientziaren inguruan hitz egingo digu Olatzek. Bestetik, gure ekosistema ongi ezagutzen duen islari batek, Sergio Garziak bere ikuspegi akademikotik hitz egingo digu, eta bukatzeko baita ere gobernantza onaren esparruan, eremu pribatuan, BBK erakundeak kuna egitasmoaren barruan egindako esperimentazioaren berri emango digu Eiderrek. Beraz, bueno, bereziki zue hiruroi eskerrak, gaur hemen gurekin izateagatik, zue guztioi ere eskerrak, eta benetan espero dut, ba, bueno, aberasgarria izatea gaurko saioa, eta barkamena eskatu behar dizuet, zuekin ezin naizelako geratu, badakizute hauteskunde kanpainan buru belarri murgilduta gabiltzala, eta ezinbestekoa zait joatea. Baina, bueno, espero dut beste batean ere elkarrekin egoteko aukera izatea, eta, bueno, balen esan dakoa, ez, gaurko jardunaldia eta aurrerakoak, ba, bueno, gustokoak eta aprobetxuzkoak izatea opa dizuet. Mila esker. Irune. Berak aurkeztu ditu jadanikan gaur hemen gurekin, bueno, gurekin zuekin, guztiokin nolabait ere, izlari, solaski izango ditugun hirurak, urrenkera honetan hitz egingo digute horregatik daude olen eserita. Lehenikan Olatzekin hasiko da, Olatz Errezkinekin, bere alboan dago Sergio Garzia, eta Eider Inunziaga, ondo esan da, ezta? Orduan, gaurkoan izpide izango dugu saio guztien zehar gobernantza. Eta gobernantza horren inguruan etorri guztia gaurko saioan, hiru ezagutza hauek izango ditugu kontutan, eta hasiko gara orduan esan dugun bezala etxetikan, aldunditikan.
Gipuzkoatikan, Gipuzkoako esperimentua, horretarako daukagu gurekin, Olatz Errazkin, zuzenbidean lizentziatua, azkeneko 6 urte hauetan hemen aldundian lanean ari dena, eta 3 urtez gabinetean, aldundiko gabinetaren barruan, dagoen estrategia eta berak zuzentzen duen etorkizuna eraikiz programako zerbitzu burua. Hain zuzen ere, saioa gidatzeko teori guztia, saioan hitz egingo digute Olatzek eta Iderrek euskeraz, Sergio hitz egingo digu erderaz. Beraz, ikusten dut hemen aretoan jadanikan gailuak edo itzulpena beharko bazenute jadanikan gailuak badauzkatzutela. Telematiko kisaio jarritzen ari zareten hori ere, printzipioz eman zaizkizue azalpenak zuek ere txetiken ere beharko bazenituzte. Beraz, espero zagun hizkuntza ez izatea arazo, esan behar ikusuten guztia ondo ulertu alizateko. Beraz, gobernantza honeko esperimentuak, denbora errealean, hori diezen burua. Eta hemen, Gipuzkoako foru aldundian, zu, Olatz, Sergio ere baino zu, hain zuzen ere, gaurtikan aurrera hasten den 7. modulo honetako irakasle izan zaitugu eta irakasle izango zaitugu. Beraz, nolabait ere, gai hauen inguruan ere hitz egingo duzue, edo ikastaro honetan parte hartzen dutenek, ikasteko aukera izango dute. Baino hemen aretoan bildugaren eta etxean jarritzen ari diren pertsonei nola azalduko zeniguke zer den etorkizun eraikiz edo zer den ulertzen dugun etorkizun eraikiz bezala, kontestua ipini, eta ondoren urte hauetan guztietan 8 urte da makizki etorkizun eraikizek, 8 urte guzti hauetan aldundiak izandako esperientzia batzuk gurekin partekatzeko aukera izango zenuke. 20 minutu dauzkagu bakoitzak, nik 5 minutu faltatzen direnean hola jarriko izuet, eskaixo esateko, bezik eta 5 minutu falta direla bisatzeko. Hortikan aurrera, zuen altxanda. Beraz, Olatz, eskerrik asko eta aurrera. Zue guzti eskerrik asko, ez? Astelen arratsalde honetan, ez? Bertaratu zareten hoi, eta baita ere, pantailaz bestalde zaudeten hoi. Bueno, Mikelek aurkeztu nauen momentutik, pixka bat, nire aurkezpenaren bidez, Gipuzkoako foru aldundiaren esperientzia praktikoari egingo diote referentzia. Hain zuzen ere, etorkizuna eraikiz estrategia edo ekimena pixka bat aurkeztetik hasiko nitzake, kontestu edo testu inguru gisa jartzeko ondoren etorkizuna eraikizen baitan garatzen dugun programa konkretu bati erreferentzia egiteko. Jardunaldi honetara gonbidatu zen idatenean, pixka bat eskatzen zitzaidan, ez, esperientzia konkretu bat azaltzea, esperimentazioan eta lankidetzan oinarritutakoa, eta hori izango da pixka bat nire aurkezpenaren bigarren zatia, baina importantea iruditzen zitzaidan, ekimen edo programa hori, ez, kokatzen den testu inguru zabal hori, etorkizuna eraikitzen aterki hori, azaltzea, bai ekimene hori kokatzeko, baina baita ere Gipuzkoako foru aldundiaren jardun bidea eta norabidea lankidetzazko gobernantzari dagokionez. Beraz, esandakoa, etorkizuna eraikizetik hasiko nitzateke, ez? Zer da etorkizuna eraikiz? Esaten dugu, finean etorkizuna eraikiz dela, demokrazia liberalaren krisiari aurre egiteko Gipuzkoako foru aldundiak proposatu duen formula. Zentzu horretan esaten duguna da, Gipuzkoako foru aldundiaren marka eta markoa dela lankidetzazko gobernantza sustatzeko eta impulsatzeko gure lurraldean. Eta lankidetzazko gobernantza hori gorpuzteko, materializatzeko, bilatu den aukera izan da, kontutan izan da lurraldeak dituen erronka konplexu horiek lankidetzatik eta esperimentaziotik herritarrekin eta eragileekin nolabait agenda publiko bat diseinatzera iristea. Zentzu horretan esan dezakeguna da nolabait apostu berri bat dela, kultura politiko berri bat sustatzeko apostua. Etorkizuna eraikizek sustatzen duena da, nolabait, eta gonbidatzen gaitu herritar eta eragile bezala politikan parte hartzera, eta esan genezake politika egiteko modu berri bat bilatzen dela ekimen honekin. Zergatik etorkizuna eraikiz, ez?
Bueno, nik uste dut gobernantza diputatuak bere sarreran ere aipatu duela nolabait politika egiteko modu berrien beharra, aipatu dut nik ere demokrazia liberalaren krisia. Nik pantailan jarriko dizkizuet nire ustetan bi datu esanguratsu direnak, ez? Datu hauen monitorizazioa egiten dugu 2016 geroztik eta lurraldeko inkesta baten bidez jasotzen ditugu eta hor diapositiban ikusten dituzuenak 2023ko iraileko datuak dira. Lehenengo galdera eta erderaz esango dut, konfia en la politika? Nahiko esanguratsua da Gipuzkoarren 80%-ak ezezkoa erantzuten dula. Hau da, badago politikarekiko urruntasun bat herritarren aldetik. Bigarren datua litzateke, ez? Nola herritarrek baloratzen duten edo zer konfidantza inspiratzen dien gure gertuen dauden instituzioek, ez? Eta hor kokatuko genituzke udalak, Foru Aldundia bera, Eusko Jaurlaritza eta estatuko gobernua. Nik uste dut grafikoa nahiko esanguratsua dela, ez? Esan dezakegu konfidantza gehiena sortzen edo inspiratzen dien administrazio maila udalak direla, ondoren diputazioa bera legoke eta jarraian Eusko Jaurlaritza eta estatuko gobernua. Eta ikusten dugunez, lehen hiru instituzio mailek nolabaiteko gainditua lortzen dute, nahiko gertu daude elkarrengandik, baina nolabait gainditu horretan geundeke, ez? Honekin esan nahi dudana da eta bi datu hauek erakusten digutena da, nolabaiteko politikarekiko herritarrek urruntasun argi bat sentitzen dutela, oraindik ere instituzioek nolabaiteko konfidantza hori bermatzeko gai direla, baina ikusten duzuen bezala aprobatu batean geundeke, ez? Tendentzia hau ez da Gipuzkoaren tendentzia esklusiboa, ez da zerbait isolatua. Mendebaldeko herrialdetan gertatzen den tendentzia bat eta seguraski beste zenbait administrazioa aztertzen edo arakatzen hasiko bagina, agian hemen bertan ditugun datuak baino eskaxagoak izango genituzke. Baina bai uste dugu egoera eta tendentzia hauen aurrean instituzioak ere interpelatuak sentitu behar garela eta nolabait gure politika egiteko moduak aztertu, arakatu eta birpentsatu behar ditugula. Eta zentzu horretan dator etorkizuna eraikiz ekimena, ez? Esandakoa herritarrekin eta eragileekin beste nolabaiteko harremanak bilatzen dira bai politika publikoekiko eta agenda publikoarekiko. Zentzu honetan, etorkizuna eraikiz printzipio batzuen baitan eta testu inguru konkretu batean sortzen da. 2016an hasten den ekimena da, orain dela jada hiru legegintzaldi, eta ezaugarri konkretu batzuen inguruan. Esaten dugu, nahiz eta hainbat adibide izan ziren bere garaian inspirazio gisa, nolabait formula gipuzkoarra dela, ez? Gipuzkoaren errealitateari erantzun nahi diona eta Gipuzkoak dituen ezaugarrietan oinarrituta. Lehenengo printzipio nagusia da, nolabait ekimen hau gobernu baten ekimena dela, hau da, gobernu batek sustatzen eta lideratzen duen ekimena dela. Eta errekurtso gehienak ere, seguraski ekimen hau edatzerako garaian gobernuak berak, Gipuzkoako Foru Aldundia berak jartzen dituenak direla. Esaten dugu ere, Gipuzkoa ereduarekin koherentzia duen ekimena dela. Hau da, Gipuzkoak baditu ezaugarri konkretu batzuk, eta ezaugarri horiek ere
nolabait ahalbidetu dute etorkizuna eraikitzen zabaltzea eta edatzea azken 8-9 urte hauetan, ez? Besteak beste esaten dugu oraindik ere kohesio maila bat duen lurraldea dela, eredu sozioekonomiko konkretu batekin eta baita kapital sozial garrantzitsu batekin, naiz eta aipatu ditudan hiru gai horietan ere gainantzeko beste herrialde batzuetan bezala ere tendentziak ez dien horren positiboak. Bestetik etorkizuna eraikizek egin duena da nolabait kontestu edo testu inguru irekiak sortzea, bai esperimentaziorako eta baita ere entzuteko eta esperimentatzeko. Eta guzti honek azkenean guzti honen azken helburua da nolabait hasieran aipatu dudan hori, ez? Gure lurraldean demokrazia gehiago, konfidantza publiko gehiago eta balio publiko gehiago sortzeko eta izateko. Bueno, labur azaltzeko etorkizunarek ezek egin duen 2016-tik ibilbidea efemeride batzutan geratuko naiz, denborak ere kontrolatu beharko ditugulako. Orduan, esandakoa 2016an hasten da estrategia edo ekimen honen ibilbidea. Nik azpimarra jarriko nuke garai hartan, ez, politikoki egontzen ikuspegi, inspirazio eta ausardian, ez? Nolabait, horrelako ekimen bat martxan jartzeko eta sustatzeko. Agian garai hartan etzen hainbeste eredua beraren kontzeptualizazioa eta landu, baina bai oinarri edo zimendu sendo batzuk jarri ziren, ez? Eta besteak beste azpimarratuko nuke etorkizuna eraikiz formulatzerako garaian argi izan zela diputaziotik, bertatik, barrutik sustatu beharreko ekimena zela eta kasu honetan diputatu nagusiaren lidergopean. Hau da, nolabait autoritate politiko nagusienaren babesarekin eta beraren lidergopean garatu behartzela, ez? Eta horrekin, gabinetean sortu zen unitate bat, zeinak ekimenari impulsoa, ez, eman zion, baina nolabait sortu zen arkitektura, esaten dugu arkitektura deszentralizatua izan zela, eta nolabait diputazioko beste departamentuen guztien inplikaziotik eta ikuspegi holistiko horretatik sustatutako ekimena izan zela. Baita ere, azpimarratzekoa da, hastapen haietan ere oso garbi zegoela nolabait ekimen honetan akademiaren eta ikerketaren ekarpena egon behar zuela txertatuta, eta baita ere lurraldeko eragileen eta herritarren parte hartzea, ez? Horre esaten dugun kuadruple lize horren kontzeptua ere hasiera haietatik barneratu izan zen kontua izan zen. Eta azkenik aipatzea Gipuzkoan sortutako ekimena zen arren nazioarteko begiradan presente zuen ekimena izan da eta jarraitzen du izaten eta baita ere sozializazioari garrantzi berezia ematen zaiona, ez? Ekimen honen baitan sortzen dian ikasketa eta esaten dugu esperimentazioan oinarritzen dela, hortik sortutako guzti hori ere ez Foru Aldundira bakarrik, baita lurraldera ere trasladatu eta sozializatu ahal izateko. Ondorengo urteetan batez ere 17 eta 18an saiakerak zentratu zian batez ere lehenengo erreferentzia zentroak sortzen eta proiektu esperimentalen kontzeptua sortu zen eta sustatu zen
eta 20an esan dezakegu ba lehenengo eredu formal bat ba diputatuen kontseiluaren onarpenarekin ba bueno etorkizuna eraikitzen instituzionalizazioa etorri zela. Orduan ereduarek ba egiten zuen ekarpena zen espazio ezberdinen sorrera eta antolaketa eta hoien baitan antolatzen zian ba etorkizuna eraikitzen baitan sustatzen zian programa eta ekimen ezberdinak. Eta ondoren 22 eta 23 urtetara salto eginda, ba esan dezakeguna da azkenean etorkizuna eraikiz ba bilakatu dela bueno, esaten dugu arkitektura polizentrista bat duen eredua, ekosistema berrikuntzako ekosistema ezberdinak artikulatzen dituena eta hasierako eredu haiekin alderatuta ba zerbait konplejua eta sofistikatua. Hor 23an azpimarratzekoa da bi ito garrantzitsu izan genitula, etorkizuna eraikitzen beraren ebaluaketa egiteko aukera izan genuen eta bueno, ebaluaketa horrek ere ba mai gainean jarri dizkigu bai lortutakoak, baina baita ere etorkizunera begira dauzkagun erronka garrantzitsuak. Eta bestetik, 23an argitaratu zen Lovainako Unibertsitatearen eskutik etorkizuna eraikiz kasua, eta bertan, bueno, ba, hainbat munduko lankidetzazko gobernantzan aditu diren akademikok, ba, ekarpena egin ziguten, eta etorkizuna eraikiz ba, mundu mailan kokatzeko parada izan zen. Eta orain, 24 salto eginda, eta legintzaldi berrian murgilduta, ba, aipatutako bi ariketa horiek guretzako oso ariketa garrantzitsuak izan zian, nolabait bueno, ba, norabide berri batean transitatzen laguntzen ari zaizkigulako. Eta norabide hori pixka bate oinarritzen da, ba, hasierako eredu haietatik espazioetan eta antolatzen genuen estrategia edo ekimen hartatik, ba, bueno, pixka bat esan genezake biraje bat egin dugula eta hortik ba berrikuntzara bideratutako bueno, innovación orientada a retos kontzeptu horretara bideratzen ariko ginakela. Esan nahi duzu 5 minutu dauzkatela. Vale. Bueno, ba pixka bat azteledorea sartuta. Orduan, azkar-azkar esateko, bueno, etorkizunarekizek finean proposatzen duen formula da, nolabait esan dudana, ez? Espazio eta programa ezberdinak artikulatzen ditu entzutea sustatzeko, gizartearekiko entzutea, deliberazioa eta esperimentazioa. Eta noski, guzti horretatik ondoren, ba, politika publiko eta agenda publikoan eragina alizateko. Aipatu dut hasiera batean geneukan arkitektura hura, ba, antolatzen zela espazioen baitan, Gipuzkoa taldean, hor kokatzen genitun ba, entzute, hausnarketa, deliberazioko ekimen ezberdinak, Gipuzkoa Lab, eta hor bueno, ba, pixka bat esperimentazioko espazioa zena, eta proiektu esperimentalak eta bi misio martxan jarri genitun, eta ondoren, ba, zentro eta estrategia, referentziazko zentro eta estrategiak. Bueno, eta kontestu guztia uztertarako, ba, konkretuki azaldu nahi dizuedan ekimen batetara iristeko, zeinetan aurreratu duan bezala esperimentazioa eta lankidetza uztartzen ditugun, Gipuzkoa taldeaneko espazio horretan kokatuko litzatekena eta deitzen dioguna, ba, Gipuzkoa taldean herritarren proiektuak. Eta bueno, ekimen honi buruz esan diezazuek edana da, nolabait, bueno, programa hau lehenengo aldiz 2016an martxan jarri zen, etorkizunarek zen aterkipean, eta nolabait politika publikoetan berrikuntza egiteko, ba, garai hartan mintzat modu berritzailea izan zen. Eta programa honen bidez sustatzen duguna da, bueno, errekurtso batzuk jartzen dira diru laguntza lerro baten bidez lurraldeko eragileen esku
eta eskatzen zaiena da, ba, lurraldeak dituen erronka konkretuetan, lankidetzan, esperimentatzea. Eta esperimentazio horretatik, ba, bai, diputazioa berak, eta baita lurraldeko beste eragileek ere, ba, ikasteko eta bueno, pertinentea bada, ba, gure programa eta egitekoetan ere ikasketa horiek txertatzeko aukera izaten da. Orduan, 2021-az geroztik gainea, onuradun urtero ateratzen dugun dirulaguntza lerroa izaten da, proiektuei urte terdiko epea gutxi gora bera ematen diegu, ba, proposatzen dituzten piloto eta esperimentuak gauzatzeko, eta bueno, bide honetatik bilatzen duguna da 2021-az geroztik martxan jarri genuen bide laguntza bueno, ba, eredu batekin proiektuekiko gertutasuna bilatzea, ba, bueno, esperimentatzen ari dien hoietatik, ba, bueno, diputazioak ere, ba, eta diputazioko unitate ezberdinek, bueno, ba, ezagutza eta ikasketa eta, bueno, ba, esperimentu hoien emaitzak ere gure programa eta politiketan bueno, egokia baldin bada behintzat inkorporatzen joateko. Hortuan, azkar-azkar hiru adibide aurkeztu nahi dizkizuet, ba, benetan nola lankidetzan eta esperimentaziotik gertatutako proiektu batzuek ondoren, ba, gure egitekoetan eragina eta inpaktua izan duten. Lehenengoa litzateke, hasierako deialdi hartara joan da, 2016-2017ko deialdia, Zirrara izeneko proiektu bat izan zen, eta proiektu honen onuraduna izan zen Usurbilko udala, baina Usurbilek Oñatiko udalarekin lankidetzan gauzatu zuen proiektu bat izan zen, Elhuyar eta Simple enpresek lagunduta. Eta proiektu honen ekarpena oinarritu zen, ba, bi administrazio hauek zeuzkaten kezketatik abiatuta. Nolabait, zeukaten beharra zen, ba, bueno, beraien diru laguntza programen, ba, ebaluaketa sistema bat nahi zuten definitzea, baina ez ohiko ebaluaketa sistema, baizik eta bilatzen zutena zen ebaluaketa metodologia bat inpaktura bideratutakoa, eta batez ere era neurtzeko ea beraien diru laguntzak benetan gizarte eraldaketa bat sortzen edo sustatzen ari zian, ez? Orduan, metodologia berritzaile bat diseinatzeko gai izan zian, ba, bi udalek elkarlanean, eta handik, han ikasitakotik, ba, diputazioa berak ere bere diru laguntza programak ebaluatzeko, ba, ibilbide bat hasi zuen. Eta beraz, bueno, ba, lurraldeko bi administraziotan lankidetzan gauzatutako esperimentazio prozesu batek ekarpena ere egin ahal izan zion Foru Aldundia berari ere. Beste adibide bat litzateke 2021-eko deialdian kokatuta, kasu honetan proiektu honen onuradunak izan zian Isea Kooperatiba eta Arrasateko Goi Eskola Politeknikoa, eta hauek esperimentua hasi zuten Legazpiko udalean. Eta, bueno, proiektuaren helburua izan zen metodologia edo prototipo bat sortzea, ba, udalak eskuratu berri zuen eraikin bat, nolabait, ba, belaunaldien arteko eraikina bilakatzeko. Baina ez bakarrik egiturari zegokionez, hau da, arkitektonikoki, baita zerbitzuak eskaintzeko moduari eta kultura hori sustatzeko bueno, ba, aukerari ere. Eta proiektu hartatik ere, ba, ateratako ikasketekin ondoren, ba, lurraldean zabaltzeko aukera izan zen,
Eta bideo honetan, ba besteak beste Arrasatek beste esperientzia bat abiatu zuen, kohausinari buruzkoa, eta ondoren ba Adin Berriren eskutik, etorkizunarekin erreferentzia zentroa dena, ba etorri da nolabait estrategia bat belaunaldien arteko ba ekimenak lurralde guztian sustatu ahal izateko. Eta ja denboraz kanpo, ezta? Bai. Azkenengo adibidea azaldu nahi nuena labur bada ere eta hau ja 21-22ko deialdiko adibidea litzateke. Bueno, herritarren batzarren adibidea da. Kasu honetan proiektu hau Olasodorrea Fundazioak abiatu zuen eta helburua izan zen ba nazioartean zeuden esperientzia ezberdinetatik abiatuta metodologia bat diseinatzea, esperientzia edo prozesu deliberatibo bat gauzatzeko Gipuzkoara egokitua, ausazko prozesu deliberatiboetan oinarritua eta OCDEren metodologian eta bar aztertu eta oinarritua. Eta beraiek egin zuten diru laguntza honen bidez planteamendu metodologiko bat zeina ondoren Gipuzkoako herritarren batzarra izan dena bilakatu zen eta noski Foru Aldundiari inplikazio zuzenekin. Eta uste ja denboraz kanpo nabilela, ezta? Bueno, nik minutu bat aprobetxatu nahiko nuke esateko hemen oso azkar eta harin esan dudan guztia, orain, ez, Sergio Garziak eta Naia Delgadok Mikel Cabelloren laguntzarekin argitaratu duten liburuzkan, oso argi eta zentratuta jasotzen dela eta gonbidatzen zaituztet irakurtzea. Saioa zein ez dut komentatu, baina aukera emango digu bai Olatzi, bai Sergiori eta bai Eiderri aurkezpenak egiteko. Eta aurkezpenak egin eta gero egingo dizkigu galderak. Beraz, gaur etzarete bakarrikan etori entzutera, baizik eta zuek ere galderak egiteko eta interakzio hori sortzeko aukera izango duzue. Ados, spoilerra ez, baina ja nolabait ere gaia jarri dit, zeren Olatzek ja jarri du Sergiok hitz egin behar duenaren inguruko informazioa eman digu, itxura, zeren Sergio bere ere errentierra da, hemengoa da, baina Iruñara joan da. Iruñan dago, nolabait ere han bizi da, han bertako unibertsitateko, Nafarroko unibertsitateko politika eta administrazio zientzietako irakaslea da, eta, bai, Nafarroko unibertsitate publikokoa. Eta baita ere, pues, Globernaz, nolabait ere, gobernantza demokratiko instituko, ikertzaile gisa gauza asko eta ikerketa asko egin ditu Gipuzkoan, eta Gipuzkoako esperientzia bat azalduko digu. Hain zuzen ere, Experimentos políticos en tiempo real, la gobernanza colaborativa en Gipuzkoa. Liburu aurkeztu behar duzu. Eta ea liburu horretan zer nolako lankidetza experimentazioak topatu dituzu Gipuzkoan eta zure percepzioa zein izan den. Beraz, orduzu erronka, zuk ere 20 minutu bat edo beste egitxo ere interesante balima da. Eta zuek esan bezala pentsatu galderak, gero bai Olatz, bai Sergio eta bai Eiderri egiteko. Beraz, Eskerrik asko. Arratsaldeon, es una alegría estar aquí, la verdad, por varios motivos. Uno es por ver muchas caras conocidas, otro es porque yo soy fan de la Diputación. Desde que Goiseder, sobre todo, nos encargó un proyecto a Globernas que me acerqué un poquito más a lo que se estaba haciendo y ahora mucho más con otros proyectos que tenemos, Udale Etorkizuna Eraikiz. La verdad es que suelo decir que Gipuzkoa juega en primera liga, en el ámbito de la gobernanza colaborativa, y ahora diré por qué. Y no es un asunto menor porque el gobierno es un arte y una ciencia. No es solo una ciencia, es un arte porque es más complejo que una ciencia que investiga la realidad, adquiere percepciones y las publica, sino que gobernar requiere el comportamiento humano, la acción colectiva, entonces requiere cualidades por parte de las personas, requiere la utilización del conocimiento experto. Entonces, cuando ves un grupo de personas comprometidos con mejorar la forma de gobierno, pues cuanto menos despierta admiración, ¿no? Y esa es la actitud que tengo frente a lo que está haciendo la Diputación.
Antes de comenzar, también quería agradecer a tanto a Globernance como a la Diputación, a la UNED y a quienes han venido aquí, nos están escuchando desde sus casas, el haber abierto este espacio para poder charlar sobre estos temas, que espero que os resulten interesantes. Entonces, aunque el libro que han mencionado se centra en el caso de Guipúzcoa, en realidad lo que pretende es arrojar luz sobre un tema mucho más amplio, que es el arte de gobernar, lo que estábamos mencionando, que nosotros, pues la gente que se dedica al estudio de ese ámbito, le llama la gobernanza colaborativa. No hace falta poner apellidos, se le ponen muchos apellidos, pero bueno, digamos que lo que es la buena gobernanza. Entonces, en vez de meterme en los proyectos específicos, quería decir también el por qué es tan importante reflexionar sobre cómo gobernar. Y quería hablar de cuatro niveles, ¿sí? El primero es que los retos que tiene la humanidad ante sí son más desafiantes que nunca. Aquí apenas he dibujado algunos de ellos, pero todos estos problemas que el mundo tiene ante sí, que nosotros, que nosotras tenemos ante sí, que son globales, pero que se manifiestan en mi pueblo y en mi barrio, requieren soluciones innovadoras porque jamás hemos encontrado soluciones para esos problemas, ¿no? El cambio climático es un problema complejísimo, que tiene muchas aristas, muchas ramificaciones. Aunque es un tema global, la batalla se gana en el barrio, en barrios autosostenibles, con gente que decide emprender proyectos colectivos para más básicamente alcanzar tanta autosuficiencia como sea posible. Nuestro modelo económico, social, político está muy lejos de esa realidad, ¿no? La gestión de la diversidad, otro de esos grandísimos desafíos, no me refiero solo a la diversidad lingüística, que también, sino que, por ejemplo, para mantener el sistema de protección social en Euskadi se requieren bastantes migrantes. España necesita 7 millones por lo menos de aquí al 2050, según estudios del Real Instituto Elcano, y eso supone un desafío para la gestión de la diversidad grandísima, grandísimo, cuando además hay algunos, pues, algunas corrientes políticas que tienen todo un discurso en contra de la migración. Entonces tenemos ahí una parálisis. El sistema de protección social también, pues todos sabemos que la pirámide poblacional nuestra es así, invertida. Tenía que ser una pirámide normal, mucha gente nace, pues hay algunos jóvenes, mucha gente trabajadora y poca gente mayor que recibe la pensión. Nuestra pirámide está invertida, por lo tanto, mantener los niveles de bienestar social requiere pensamiento nuevo. Ningún partido político quiere meterle mano a eso de manera directa, porque es muy poco electoralista decir que vamos a meter la mano a las pensiones, decir a los jubilados que vamos a basar las pensiones, o decir a los jóvenes que tienen que ser más solidarias con sus mayores, ¿no? Digamos, cada grupo social también tiene ahí, pues, ciertos intereses que son muy difíciles de gestionar, ¿no? Todo el tema de los cuidados de la gente mayor, cuidados de los niños, no hemos resuelto cómo hacerlo de manera efectiva para que haya conciliación, para que la incorporación de la mujer a la vida laboral en plena igualdad pueda ser efectiva, y entonces no hay una receta para poder lograrlo. Todos hablamos ahora de inteligencia artificial, ¿no? Es como la moda, constantemente inteligencia artificial, robotización. Bueno, pues hay capacidad para robotizar y automatizar ámbitos de la vida económica que podrían reducir 70% del trabajo actualmente. Entonces, hay capacidad técnica para ello, pero eso supondría un impacto social grandísimo. Entonces, ¿cómo aprovechar las bondades de la robotización, de la inteligencia artificial, pero esquivando los riesgos que eso supone? Es uno de esos grandes desafíos que tenemos, ¿no? Y muchos más, ¿no? La transición ecológica, todo el mundo está de acuerdo en que tenemos que avanzar hacia una economía verde, pero no sabemos cómo hacerlo. Eso requiere innovación política. Entonces el ámbito, los estudios sobre gobernanza tratan de buscar buenas prácticas en todo el mundo que nos permitan replicar algunas estrategias, ¿sí? Pensando en lo global, pero actuando en lo local. El segundo nivel que quería mencionar es que además muchos de los problemas que tenemos actualmente son el resultado de nuestras victorias, y por eso es que es tan difícil abordarlos, ¿no? Algunos de los que he mencionado nos sirven de ejemplo. El cambio climático. El cambio climático se puede decir que es el resultado, es el resultado del éxito de nuestras políticas de crecimiento económico que se basan en la industrialización. Desde la industrialización hemos tenido políticas para crecer económicamente, y eso ha hecho que nuestra capacidad de los biosistemas, en cierta manera, se agote, ¿no? El envejecimiento de la población y la inversión de la población, de la pirámide poblacional que he mencionado. Es verdad que es un desafío, pero es el resultado del éxito de nuestras políticas
de sanidad pública, para alargar la vida, para reducir la mortandad infantil y para poder vivir en tantas condiciones óptimas como sea posible y tantos años como sea posible, ¿no? Entonces, por eso es que es muy difícil resolverlo. La incapacidad para abordar cuestiones sistémicas que ha mencionado también Olatz, ¿no? Uno de los principios que informa de Torkizuna Eraikiz es tener miradas sistémicas, ¿no? Eso significa simplemente mirar la totalidad de las cosas. Pero tenemos una manera de organizar el conocimiento que viene de la Ilustración y que nos dice que lo más efectivo es dividir la realidad en compartimentos cada vez más pequeñitos para penetrar con mucha profundidad. Por eso es que han surgido múltiples disciplinas científicas cada vez más pequeñitas, porque hemos visto que eso es lo más efectivo para penetrar en lo profundo de la realidad. Sin embargo, nos hemos convertido en presas de esa manera de pensar y de abordar la realidad y no tenemos ahora sistemas cognitivos para poder ver problemas complejos, y todos los que he mencionado son problemas complejos sistémicos, ¿no? Digamos, la desinformación, otro de esos grandes problemas que tenemos hoy y que no hay una respuesta tan clara. Bueno, la desinformación es el resultado del éxito de las políticas que han intentado que tengamos información al acceso de todos, ¿no? De hecho, la ignorancia en el pasado era el resultado de la falta de información, pero hoy vivimos ante un tipo de ignorancia mucho más sofisticada que tiene que ver con nuestra incapacidad para discriminar qué información es verídica y cuál no, ¿no? El tercer nivel que quería mencionar es que los instrumentos políticos que teníamos y que fueron muy buenos en el pasado han agotado su capacidad de responder ante los problemas nuevos que estamos enfrentando. La mundialización de la vida es una realidad que viene fraguándose desde hace mucho tiempo, pero el Estado-Nación sigue siendo el instrumento político por antonomasia, por excelencia. Aunque hay intentos por integrar la política a nivel europeo, a nivel internacional, el Estado-Nación sigue siendo todavía el instrumento político fundamental, y el Estado-Nación tiene límites para poder gestionar flujos, intercambios globales, ¿no? Segundo punto, la excelencia. La competición ha sido un principio clave para articular la vida de las sociedades modernas, en el mundo académico, en la economía, en los medios de comunicación, dentro de los partidos se compite por llegar al poder, etcétera. Y eso, bueno, ha tenido pues éxito en algunos ámbitos, pero las sociedades complejas, interconectadas, o donde finalmente los riesgos son demasiado amplios, necesitan otros principios articuladores, porque con la competición lo que podemos hacer es acabar con la vida en el planeta, ¿no? Cualquier chispa que está hoy día en un ámbito puede generar una conflagración internacional. Por eso necesitamos sistemas más cooperativos, pero desde pequeñitos no estamos entrenados en la cooperación, ¿sí? Y por último, ¿no?, quería mencionar, las amenazas que enfrentamos son históricas, ¿no? Por primera vez en la historia, la supervivencia del Homo sapiens en la Tierra está en entredicho, tanto por el cambio climático como por el terrorismo internacional, las armas de destrucción masiva, el potencial de escalada de las guerras que enfrentamos, y por todo eso se hace tan necesario innovar en la política. Y este gráfico yo creo que es muy ilustrativo, ¿sí? Esto que da medio risa es el reloj del apocalipsis. Quedan 90 segundos para el apocalipsis. Dice, esto que parecería un chiste, es una metodología que han diseñado los científicos atómicos de la Universidad de Chicago y que durante la Guerra Fría pues la inventaron para detectar el riesgo real que existe de catástrofe internacional, al principio pues por las armas nucleares, y ahora se suman pues muchos de los problemas que he mencionado. Hace poquito cambiaron las agujas de reloj 90 segundos para la medianoche. Entonces, en realidad no es un chiste, las amenazas son muy, muy, muy serias, ¿no? Segundo punto, entonces, que es esto de la gobernanza. ¿Qué es eso de la gobernanza que suena además tan rimbombante, ¿no? Además de un intento por mejorar el arte y la ciencia del buen gobierno, que es lo que mencionaba al principio. Entonces, digamos, la gobernanza es una corriente dentro de lo que es la gestión pública. Ya ha habido otras en el pasado que han sido muy importantes, como la burocratización. Ninguna ha desaparecido. La burocratización es un intento ya pues que surge de nuevo con la Ilustración por organizar el Estado. Eso sigue siendo fundamental. Cualquier país o cualquier territorio que aspire a tener un gobierno tiene que burocratizarse, es decir, tiene que crear departamentos, procedimientos, principios para que haya imparcialidad y se gestionen las cosas de la manera más eficiente posible.
¿Qué pasa? Que cuando crece mucho el Estado, el aparato, la burocracia, eso se vuelve lento y además no hay capacidad de respuesta ante lo nuevo. Pues hay otras corrientes como el gerencialismo, que vendría a ser una corriente que surge en los 60, en los 70, para aplicar los principios de la gestión privada al ámbito de lo público. Pero digamos que actualmente, debido a los problemas que tenemos, debido a la crisis de legitimidad también que Olatz había mencionado, surge toda esta nueva corriente que llamamos la corriente de la buena gobernanza, que pretende legitimar la política, pero no solo eso, también buscar soluciones más imaginativas a los problemas sociales. Y hay algunos rasgos centrales que tienen que ver con la gobernanza. ¿Sí? Ahora, cuando hablamos de gobernanza, normalmente nos referimos a dos cosas. Nos referimos a los métodos y al arte del buen gobierno, pero también a un diagnóstico de los cambios de la sociedad. ¿Por qué? Porque gobernar exige por lo menos tres grandes preguntas. Uno es, ¿sobre quiénes gobierno? O sea, hay que entender bien la gente con la que gobierno o sobre la que gobierno. También hay que ver los temas sobre los que se gobierna, que tiene que ver, en principio debería tener que ver con los retos más importantes, y lo tercero es cómo se gobierna. Entonces el discurso de la buena gobernanza tiende por lo menos a esa sociedad que cambia y cuáles son sus problemas, la primera perspectiva, diagnosticarlo, porque si no le tomas el pulso a la sociedad no la puedes gobernar, ¿sí? En términos de gestionar públicamente bien. Pero luego tiene una segunda parte que es, bueno, los métodos, los conceptos, los principios relacionados con el buen gobierno, ¿sí? Entonces, en principio, hay algunos rasgos centrales. Nosotros con Globernas lo que hemos hecho es de los principios, de los conceptos, de los enfoques, métodos que tienen que ver con la buena gobernanza, hemos creado un instrumento operativo para ayudar al gobierno, administraciones locales o regionales, por lo menos, a introducir mecanismos. Entonces, nosotros hablamos de mecanismos o procesos relacionados con la buena gobernanza, que vendría a ser la parte de la derecha, vuestra derecha, ¿verdad? Sí, ¿no? De la parte de la derecha, métodos, enfoques. Entonces, nosotros hablamos ahora de mecanismos o procesos y hablamos de 20, ¿no? Puede haber más, seguramente. Entonces, cada uno de ellos es susceptible de una intervención sobre la administración pública, cada uno de ellos, ¿sí? Agudizar el diagnóstico, la capacidad del gobierno de tomarle el pulso a la sociedad para ver cuáles son sus problemas y las tendencias sociales. Dos, operar en modo de aprendizaje, esto es, que el gobierno no solo funcione reactivamente ante los problemas, sino que establezca sistemas que le permitan aprender sobre la experiencia, que es algo más necesario que en ningún ámbito, porque los problemas son nuevos, pero es muy difícil que la política aprenda, porque todos los que están aquí, que habéis tenido responsabilidades políticas, sobre todo a nivel local, alguno ha sido alcalde, que es que tienes un montón de problemas, que tienen que ser resueltos mañana. Entonces, ¿cómo vas a estar hablando de gobernanza, la anticipación, si es que me está diciendo la gente que mañana va a ocurrir tal cosa en mi pueblo? Por eso el aprendizaje es más necesario que en ningún ámbito, pero es muy difícil establecer sistemas políticos que aprendan, ¿no? Bueno, hay mucho, la transparencia, rendición de cuentas, pero además de estos 20 mecanismos, nosotros lo que decimos es que hay cuatro de ellos que son esenciales. Todos los demás deben introducirse poco a poco, pero hay cuatro que son fundamentales y que no son cuestiones técnicas. Y ahora me voy a detener un poquito en cada una de ellas, ¿sí? Una es que el gobierno, en vez de dirigir simplemente, lo que hace es convertirse en un configurador de espacios para que actores implicados en un problema puedan diagnosticar juntos el problema, puedan tomar decisiones, puedan delinear pautas de acción e incluso puedan actuar conjuntamente. Yo creo que Olatz ha hablado de la cuádruple hélice, que es una manera, pues de nuevo, operativa de llamarle a eso, que es simplemente que el gobierno, imaginamos que estamos en el ámbito de la transición ecológica justa, pues en vez de tomar una decisión y hacer una política pública, sabe que si toma una decisión, los ecologistas pueden que salten al cuello. Pero si toma otra decisión, puede ser que las empresas relacionadas con los combustibles fósiles le cuestionen lo que va a hacer. Pero si toma otra decisión, las eólicas se levantan porque no les parece apropiado. Por lo tanto, la única manera de resolver un problema tan complejo con tantas dimensiones es que se pongan todos a dialogar y a tener en cuenta las diferentes piezas del puzzle. Porque no es solo que cada uno tenga unos intereses, sino que cada uno está viendo el problema desde un ángulo que es muy importante tener en consideración, pero cuando solo ves ese ángulo pierdes la imagen completa, ¿no? Entonces el gobierno, en vez de tomar decisiones simplemente, también las tiene que tomar, pero abre espacios
para que puedan deliberar, tomar decisiones juntos y emprender líneas de acción colaborativas con los diferentes actores implicados en el proceso. Eso sería el meollo de la gobernanza, y de hecho así surge, hay un libro que es Planificar con complejidad, una teoría de una racionalidad colaborativa que toma el caso de Sacramento. Ahora hay muchísimos más casos, ¿eh? Entonces empieza a ver cómo lo hicieron, y esa fue en esencia la idea más imaginativa de aquel momento. Luego hay otro elemento que tiene que ver con los sistemas cooperativos a los que ya he hecho referencia, y con el cultivo de las capacidades para la colaboración. Crear sistemas cooperativos tiene que ver más con un sistema de incentivos, principios, incentivos y también penalizaciones para facilitar la cooperación, forzar en cierta manera que la gente pueda cooperar. Pero cualquiera que ha estado en un equipo sabe que eso no es suficiente. No es solo suficiente que te diga, oye, te tienes que reunir tantos días, tenéis que tomar una decisión juntos, sino que cada persona que también compone ese grupo tiene que tener ciertas actitudes. No se puede colaborar de igual manera que una persona que está acostumbrada a hablar todo el rato, que no le gusta escuchar, que le gusta imponer sus ideas, que estar con personas que tienen en cuenta que, bueno, tenemos que llevar a una decisión compartida, mi idea es una más, tenemos que acomodar las perspectivas, etc. ¿No? Eso sería una segunda capacidad fundamental. Una tercera sería el estilo de liderazgo, un liderazgo orientado a la creación de capacidad, porque uno de los diagnósticos que se han hecho actualmente, sobre todo en las sociedades occidentales, es que la gente es muy capaz, los ciudadanos. Hay más educación, hay más tejido asociativo, por lo tanto, gobernar como si la gente fuese ignorante es perder un gran capital. Entonces, el liderazgo lo que debe hacer en esos contextos es crear capacidad en otros para así poder emprender acciones cada vez más complejas en diferentes ámbitos, que una persona sola no podría hacer. Y de esa manera la gente también se siente más comprometida con el cauce de acción. Cuando tú tomas parte de la decisión, en cierta manera sientes que también es tuya. Y el cuarto proceso, capacidad que mencionamos que es esencial, es el operar en modo de aprendizaje. Ya he hablado antes, ¿no? Crear un sistema de nuevo que facilite el aprendizaje y también cultivar las cualidades individuales que favorezcan el aprendizaje, ¿no? De nuevo, aquí la humildad, dices, si no tienes humildad no aprendes nada, ¿no? Tres minutos. Todo esto, en cierta manera, tiene que aplicarse tanto a nivel de las estructuras, instituciones, como a la agencia, los individuos, la capacidad de acción, ¿no? Nosotros decimos también, el individuo, la comunidad y las instituciones tienen un papel importante. Bueno, ya voy terminando, los casos. No me iba a centrar mucho porque precisamente Olatz está muy vinculada y ella ha hablado de Torquisuna-Eraikiz, que es la matriz de todo lo demás, ¿no? Pero digamos, los casos que hemos tenido en cuenta en el libro son sobre todo de Torquisuna-Eraikiz y Udale Torquisuna-Eraikiz, que vendría a ser un intento por crear un ecosistema de aprendizaje para municipios y diputación, en la que las buenas prácticas se comparten y se crean también espacios formativos para socializar las buenas prácticas, y la diputación puede trasladar sus experiencias en el ámbito de la gobernanza a los ayuntamientos y viceversa, ¿no? Y tiene algunos instrumentos que están publicados de todas maneras y los podéis ver. Pero también hemos tenido en cuenta otras experiencias que hay en otras partes, porque hemos dicho que el discurso de la buena gobernanza es un discurso global, es decir, aunque estamos pensando en que mejore el gobierno de Guipúzcoa, la mirada es internacional. Cualquier caso del mundo que sea susceptible de replicarse se tiene en cuenta para después introducir esas lecciones que se han aprendido en cualquier parte del mundo de nuevo, ¿no? Entonces hay algunos casos que sí que hemos mirado de manera cercana, el caso de Torrelodones con los laboratorios de gobernanza económica, la reforma de la Constitución de Irlanda, que también fue una iniciativa muy, muy interesante, un proyecto de transición ecológica justa en Ítaca, en Nueva York, en Estados Unidos. Y luego también pues, hay algunas organizaciones que están en lo mismo con las que hemos intentado colaborar, ¿sí? Entonces, nada, en conclusión, ¿no? Uno, grandes cambios que han agotado los instrumentos políticos y por lo tanto se requieren nuevos instrumentos. Dos, la innovación política es necesaria, pero cuando hablamos de innovación normalmente pensamos en la innovación tecnológica o innovación social, que es mucho marketing a veces. Tres, es un momento que necesita creatividad política, eso es decir, equiparable al surgimiento del Estado-Nación. Eso fue una innovación política extraordinaria que favoreció la paz en un momento, pero hoy día es un obstáculo. Bueno, se requiere un ejercicio similar. Cuatro, el marco teórico de la gobernanza, yo creo que
facilita el aprendizaje sobre un ámbito que es un arte y una ciencia compleja. Y por último, pues estos cuatro mecanismos que he mencionado pues parecen ser la quinta esencia del arte y la ciencia de gobernar. La creación de capacidad en otros, un liderazgo transformación, operar en modo de aprendizaje y configurar espacios para la deliberación de actores. Muchas gracias. Ikusi duzunez orain arte bai Olatzek eta bai Sergiok nolabait ere solaskide onak informazioa, esperientzia eta ezagutza handia daukate. Gero nolabait ere gehiago sakontzeko izango da galdera zuzenak berei bidaltzen. Gipuzkoa, Gipuzkoa Nafarra eta orain Bilbora, Bizkaiara goaz. Zeren Eiderren Untziaga printzipioz Olatz bezala ere bera ere zuzenbidean lizentziatua eta hirurak hemen dauzko hirurak nolabait gazteak dira. Esperientzia, handi xamarra dakatez, bai, gaztea zarete, beste atzokin gobernatuz gaztea zarete. Hori gura esango dugu. Baina, ederren kasuna dibidez, nola baita ere, gazte izan arren, bere kurrikuluna irakurtzen hasiko ez dut egingo, bestela nik pasako dituzko 20 minutu. Munduan, esperientzia handi xamarra dauka, gaur egun, momentu honetan, Bilboko udalean zinegotzi da, hain zuzen ere, Euskara herritarren arreta partaidetza eta adibidez agenda 2030 nolabait bezalako alorrak edo atalak bere esku daude, baina gaurkoan honi buruz ez dugu hitz egingo. Baizik eta horri Bilboko udala iritsi aurretik 2020-2023 bitartean Bilboko auzo berezi batetan, San Francisco inguruan kokatzen den BBK Kuna espazioa orduan iriki zen 2021, berak iriki zuen, bere izan zen bere aurreko zuzendaria. Eta bertan izan dako esperientzia pixkat kontatuko digu. Hau da, zer den BBK Kuna, zer nolako lankidetza, zer nolako proiektu garatu izan dira, komunitatek harremanak ere zer izan diren, beraz, eskerrik asko Eider, eta zure dira orain ondoreko 20-20 minutu gutxiago. Mila esker. No. Mila esker, Mikel, eta bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, bueno, gonbidapenagaitik, Gobernan, Zunet, eta Aldundiari, eta eskerrak etorri zareten guztioi ere. Bueno, ba, Mikelek aipatu dagoen bezala, ni gaur egun udalan nago, baina, bueno, pues, nola baite aurreko txapelarekin nator, bueno, aurreko eta etorkizuneko txapelarekin nator, ze, bueno, la urte hauek udalan egon naz, baina gero, pues, BBK fundazinora hueltatuko naz. Eta, bueno, BBK Kuna proiektuarekin hasi aurretik, ba, nik nola baite testu inguru apurtzuet emoteko be, ba, aurretiko Latzek eta Sergiok aipatu da horien bezala, baina, neupe nire ibilbide horretan, ikusi izan dodana edo ikasi izan dodana zera da, ba, mundu oso globalizatu baten bizi garela, baina erronkak oso antzekoak direla leku guztietan. Eta, bueno, nolabait be, pena handiz, ba, gero eta mundu individualizatuago baten bizi gara. Horrek zer nahi dago esan, ba, norberari, ikutzen ez dotzonari, ba ez dotzagula garrantzi handirik emoten, ez? Hau da, erronka global horiek ikusten ditugunean, ba modu abstrakto baten ez diegula kasu handirik egiten, baina nire atarian eragina daukonean, ba orduan bai, orduan arreta deitzen doste edo nire amamari edo nire amari, ba zeu zer gertatzen jakonean, orduan ematen diot garrantzi handia gertatzen ari danari, ez? Orduan, nik uste dut hortik abiatuta lehen aipatu dago Latzek be, zen olako desafekzioa daukagun gizarte gisa politikarekin, eta bueno, pues hori datuak oso interesgarriak, eta nik uste ekstrapolatu aldirela beste eskualdeetara be, hori da bizitzen ari garena, ez, deskonfidantza puntu hori. Beraz, alor guztietan, alkarlanean aritzeko esparru barriak behar dira, ja orain dela hamarkada batzuk hau ikusten ari gara, ze bueno, pues, sistema edo eredua Sergiok aipatu daen bezala be, nahiko zaharkituta dago, eta ba, esparru barriak sortu behar dira, baina ez bakarrik alor publikotik, ez bakarrik akademiatik pentsauta, baina alor guztietatik. Diputatuak be, zera aipatu dau, kontzientzia kolektiboa behar dugula, ez? Berak horrela aipatu da, eta nik uste dut hori kontzientzia kolektiboa izan behar dela helburu. Ze azkenean elizelakotzako eragileak zer gara, pertsonak. Bai administrazioa, bai ikerkuntza zentroak eta unibertsitatea, bai enpresak, atzean gauzenok pertsonak gara. Orduan hori txip aldaketa lortu ezkero, sistema bera aldatu egingo da bere bai, ez? Eta lehen
Sergio kaipatu haue bai, oso interesgarria iruditzen zaidan prozesua neuri be pertsonalki eta bueno, orain arte martxan jarri dugunen proiektuen artean da, ikuspegi desberdinak sartzea. Eta niri gustatzen zaidana asaltzea eta hemen erraz ikusten da, ez? Nik M bat marrastuko banu hemen aurrean, guk M bat ikusiko genuke, baina zeuek hor publikoan V bikoitza bat ikusiko zenuket eta beste mandan dagoena hiru bat ikusiko leuke eta beste alde batean E bat, ez? Azkenean norberak bere ikuspuntutik ikusita erronka bera, ba, konponbidea desberdina izango da beti. Bilboko udalan, bueno, ba, nola ez, partaidetza eta eragileekin gobernantza kolektibo hori ba, eguneroko bizitzan eta lanean presente dugu. Kasu honetan nik koordinatu egiten dut beste arlo guztietatik egiten den herritarren partaidetza hori, eta bueno, pues, hainbat eraikituta dausen estrukturak edo azpiegiturak baditugu martxan eta gero beste hainbat prozesu, ba aurrekontu parte hartze bidezko aurrekontuak, Bilbo ezagutza hiria horre gobernantza kolektiboan bebai aritzen ari dan proiektua eta bar eta bar. Baina Mikelek aipatu daen bezala, ba nik gaur beste proiektu bat aurkeztu nahiko nizuke, BBK fundaziotik bultzatuta dagoena eta Bilbon kokatuta dagoena, Bilboren erdian, bueno, bihotzaren edo Bilbo hiria jaiosan lekuen San Anton Zubiaren ondoan. Casa Cuna, hau bueno, bai, agian ezagutuko dozue, baina hau berez haurtzaindegi bat izan zen, bere garaiko haurtzaindegi bat, eta bueno, pues, jaiotze data beruntz doan enean fundazioaren helburuak edo hildo estrategikoak be aldatu egiten dira, eta moldatu egiten dira fundazioaren proiektuak eta lanak, eta orduan, bueno, pues, haurtzaindegiak gero eta gitxi hau dauzeles, eta gero eta publiko ge hau dauzeles be, ba, kasu honetan, hau haurtzaindegia itxi egin zan, eta hausnarketa prozesu baten ondoren zera erabaki izan. BBK Cuna irekitzea garapen jasangarrirako helburuekin lotuta. Hau ez da fundaziotik aplikatzen den zerbait proiektu honetan bakarrik, baizik eta proiektu guztietan lau lerro estrategiko daude eta bi zeharkakoak, zeharkako horiek bata eragin soziala da, hau da proiektu guztien eragin soziala neurtu egiten da, eta beste alde batetik 2030 agenda. Hau da, proiektu guztien helburua da, nolabait be balorea gehitzea edo zeuser positiboa gehitzea, ba helburuak lortzeko gure, bueno, gure kasuan, fundazioaren kasuan, Bizkaia mailan. Garapen jasangarrirako helburuen etxea, berrikuntza sozialeko zentru gisa jaio egin zan, non eragile guztien artean, aurrean ditugun erronkei, konponbideak bilatzen saiatzen gariez. Erronka horiek lokalizatu egiten dira, eta hori lehen aipatu daurie Olatzek eta Sergiok be, oso garrantzitsua da. 2030 agendako kasu honetan erronka horiek gurera ekarrita, zelan afektatzen dau umeen gaixotasunak Bilbon, edo gosea, edo aldaketa klimatikoa, ez? Orduan, guk egiten duguna BBK Institutoren bidez, BBK Institutoa da think tank bat, non alor desberdinetako adituek laguntzen digute pentsatzen zelan edo zeintzuk izango lirateken gure lehentasunak gaur egun Bizkaian. Erronka guzti horiek hartuta, zeintzuk izan behar dira, gaur egun landu behar ditugunak beste eragileekin batera. Eta hortik abiatuta behin horiek erronkak identifikatuta zer egiten da, programatu egiten da, ba, metodologia desberdinak erabili. Zagoen metodologia, ba, batzuk aldiaz izan berritzaileagoak, beste batzuk ez horren beste, baina beti ere eragile guztiekin alkarlanean. Orduan, Kunalab, hau da, lehenengo zutabe horrekin lotuta egongo litzatekena, bueno, ez doan aipatu da, eraikin osoa, proiektua dala, ez? Diez, bost solairu, eraikin ederran, iztaite Bilbotik pasatzeko aukera baldin badeko zuen, gonbidatuko zintuztean bizitatzea, ze berez eraikina babestuta dago, Ricardo Bastidaren eraikin eder bat da, baina gero barruko lana oso polita izan da. Eta solairu bakotza dago proiektu lerro batekin lotuta. Orduan, Cuna Laben, hau zera da, eragile profesionalekin lotuta egongo litzateke solairu hau, eta hemen proiektu desberdinak daude barne be. Alde batetik,
proiektu deialdia, non ikerkuntza, ekintza, proiektuak diru laguntzaren bidez lagundu egiten dira, eta hor bilatzen dana da, lehen aipatu dan bezala beste proiektu batzutan hemen Gipuzkoan gertatzen zenak da, pilotoak sortzea, piloto konkretuak eta Bilbon edo Bizkaian eragina eduki dezaketena, eta gero beste leku batzutara eramatea posible izatea. Horre, proiektuen deialdia, BBK-kuna institutua hemen kokatu egiten dugu, ze azkenean aipatu duan bezala zintanko horietako pertsonak adituak dira, alor profesional, akademiko eta herritar eta sozial desberdinetakoak, eta azkenik kuna laben BBK-kuna 2030 kideak sarea kokatzen da. Hau sarea diez ja 100 erakunde baino gehau, konpromesu argi batekin 2030 agendarekin gure eskualdean eta direz danatarikoak, ez? Unibertsitateak, enpresak, hirugarren sektoreko erakundeak eta egiten dana da euren artean proiektuak lantzen doguz, erronka horiei aurre egiteko. Bigarren zutabea herritarren partaidetzari dagokionez, proiektu desberdinak dauz ere, bata oso garrantzitsua izan da guretzat, proiektua jaio sanean sozialki be mugimendu batzuk kontran jaio ziren, ze beste auzoko pertsona batzuk nahi zuten eraikina beste zerbaitera bideratzea eta orduan egin izan sanasan aholku batzorde bat auzoko, hiru auzoetako pertsonekin. Sosketa zibiko baten bidez egin san eta pertsona horiekin batera landu egin dira erronka edo errealitate fisikoak eraikinarekin lotuta dausenak eta gobernantza ereduan be txertatu egin dira euren ikuspegiak edo euren proposamenak. Orduan aholku batzorde auzoko aholku batzorde horrek jarraitu egiten dau eta barriztu egiten da urtero. Urtero edo bi urtero orain ez naz gogoratzen. Horretaz gain dekoguz ikaskuntza komunitateak. Ikaskuntza komunitateak, azkenean seguruen ezagutuko dituzuela ja, baina herritarrak batu egiten dira, gai baten inguruan, eta eurek landu egiten dute ezagutza. Ez datoz formakuntza batera, baizik eta modu dinamizatzaile baten bidez, eurek ekartzen dituzte euren ekarpenak eta landu egiten dute ezagutza hori, ezagutza batu egiten da eta entregable baten amaitzen da, alda izan gida bat, alda izan antzez lan bat, alda izan edonolako entregablea. Eta gaur egun badauzia batzuk martzan, hasikeran jarri genituenak pobrezia menstruala, kultura arteko tasuna, eragin sozialaren neurketa eta badoaz gero eta gehau lantzen hauek pertsonen taldeak. Eta azkenik, formakuntza danatarikoak daude, batzuk berritzaileagoak, adibidez daude digitalizazioko bootcampak, baina beste batzuk formatu normal edo ohikoa dan bezala, gela baten, jesarrita, adibidez Eusko Jaurlaritzarekin egiten duguna 2030 agendaren inguruan, eta bar, eta bar. Eta, nik ez dakite 20 minutura justo sartu nazenik, bestela, igual harinegi joan az gaur. Bai. Nahi izan ezkio, zerbait independiente gelitu bali bada, edo bestela nahi izan ezkio. Ba, galdera, orduan. Bale, alista orduan, ba, mila esker. Horein hasi nahi esan dugun bezala, prinsipioz, sola sali bat, ireki bat, ez bakarrikan jiru sola eskidekin, bezik eta prinsipioz salan doben okin, eta eraberean baita ere, telematiko pisaio jarritzen ari zaretei guztiokin egiteko aukera izango dugu. Telematiko ki jarritzara izareten okizari guztia prinsipioz txatera mesedez idatzi, zuen galderaik, eta gaur posaioan antolakuntza laguntzen edukagun Mikelek berak formulatuko lituzke. Aretoan zaudetenok eta galderaren batekin izango bazen utean mesedez besoa altxa. Hainbeste ez, mesedez. Nik bide batez, askotan izan dena zailena aurreneko egitea, ez da? Bale. Hola ez, venga, Gipuzkoarekin hasiko beha. Etxetik hasiko, konfiantzagatik. 8 urteko esperientzia. Zer nolako lankidetza gobernantza sustatzeko edo sustatzea oinarri bezala hartuz bere guztia, ibilbide honetan zer nolako gako edo gogoeta edo erronka identifikatzeko gai izan zintezke, daukazun esperientzia kontutan izan da. Bai, nik pixka bat aipatu duzun bezala, nire esperientziatik
hitz egingo dut eta pixka bat baliagarri izango zait ere hor aipatu dut, ez? 2023an etorkizunarekin zen ebaluaketa bat egin genula eta hor ere ba gako edo klabe batzuk, ez? Nik uste dut azaleratu ziala, ez? Nik lehenik eta behin jarriko nuke horrelako ekimen batek hainbeste urtetan legegintzaldi batetik bestea transitatzeko gaitasuna izateko eta nolabait gobernu baten jarduera guztia inplikatzeko ba, derrigorrezkoa dela lidergotza politikoa. Hor jarriko nuke nik lehenengo agian maila, ez? Lidergotza politiko garrantzitsua behar dugula ba, horrelako ekimen bat ba, orain arte sostengatzeko eta hemendik aurrera ere ba, sostengatzen jarraitzeko. Ez? Hor nik ba, ikusten dut argi gakoetako bat. Bestetik, eta hau pixka bat igual lurraldera begira, ez? Sinesgarritasunarena. Ez? Beste gako garrantzitsu bat hor ikusten dut, ez? Hau da, marketing edo komunikazio esparruetatik harago benetako, ez? Edo autentizitatearen gaia, ez? Benetako ekimena dela, benetan ba, esaten dugun hori, ez? Esperimentaziotik eta lankidetzatik zerbait elkarrekin egin nahi dugula, ez? Eta nire ustez hor garrantzitsua den faktorea da ba, sinesgarritasun hori izateko ba, esaten dugun da egiten dugunaren arteko koherentzia izatea, ez? Diputaziora bueltatuz identifikatzen dudan beste gakoetako bat eta orain bete-betean murgilduta gaude, nolabait lankidetzazko gobernantzak ere ba, beste paradigma bat dakar eta gure erakundeari begira ere ba, hausnartu arazi digu, ez? Eta nolabait lankidetzazko gobernantzaren klabeetan aritzeko ba, hor nik uste eta agerian geratu dela ba, hausnarketa bat eta ibilbide bat egin behar dugula bai gure balore eta kulturatik hasita, zen bateraino lankidetzarako, ez? Balio hori dagon, baita gure egiturari eta gure prozesuei begira ere, ez? Hau da, lankidetza erraztu ahalbidetu egin behar da eta bueno, dakizuen bezala, ba, administrazio bat gea, oso administrazio, bueno, oro har administrazioak dian bezala, zurruna, jerarkikoa, bueno, ba, hor nik uste dut ere gako garrantzitsu badagola. Eta agian laugarren puntu gisa ere mai gainean jarriko nuke eta hori pixka bat Sergiok ere aipatu du, ez? Lankidetzan aritzeko ere ba, ezagutza eta gakoak ere behar ditugu pertsonak, ez? Hau ere ba, eginez ikasten da. Eta ba, zentzu horretan ere pertsonen gaitasunak, formakuntza, esperientziak, ez? Ba, beharrezkoak diala iruditzen zaitez. Hor badago esparru garrantzitsu bat. Eta ez bakarrik administrazioarena, baita klabe hauetan aritzeko, ba, lurraldeko eragile eta herritarrenak. Nik pixka bat ikasketa gisa bagian laugako horiek azpimarratuko nituke momentu honetan. Azte gutxi. Azte gutxi. Bueno, horreneko egin dut, bigarrena, baina Antonio Faltxado eskura. Beraz, Antonio Faltxado Euskal Herriko Unibertsitatetik eta Ameriketarako Zorionak hiruroi, oso saio ederra eta trinkoa. Baina, bueno, leireri egin nahi diot galdera, oso azkar pasadelako eta gehiago jarriteko gogoz geratu nahi zelako, ez da. Baina, gotu nahiko nuke, horretzek izan duen zerbait ekin, udal gobernuek dutela konfientza maila duena, ez da, gutxiatik, baina. Eta leirean, nonbait irakurri nuen, Odesen, buruen, ehuneko altuena justu udalengan dago, udaletik zintzitik, ez da. Orduan presio handia dago, esango nuke udalo guztietan, dela zure
horretan ere lankidetzaren beharra oso argi ikusten da. Baina orduan, kuna nola ikusten duzu, ba, lankidetza hori batez ere, bueno, zu komunitateak formakuntza aipatu duzu, Sergio ere bai, ikasketa komunitateak, zer funtzionatzen du eta zer ez du funtzionatzen zuen eskarmentutik, adibidez, ba, eskuntza eragileekin harremanetan jartzen zaretzen. Nik unibertsitate batean gara egiten dut, zer behar duzue unibertsitate batetik. Han dugu gainera, bat baino gehiago zuen eskuna, ezta? Zer zuen eskarmentutik arabera, zein da eredu honena? Bai, eskerrik asko, Antonio. Bai, berez, aipatu duzun bezala, garapen jasangarrirako helburuen pisurik handiena, ba, gobernu lokaletan edo regionaletan ba, jartzen da, ez? Eta hauze da, lehen Sergiok aipatu dauen gauza baten, gaitik azkenean aldaketa klimatiko, konpondo, bueno, osea, hobetu egingo genuke, auzoan gertatzen dana gaitik. Ez? Azkenean, individualki ez baditugu jarrerak eta ibilbideak aldatzen, gero modu global baten ez dies aldatuko. Ez? Modu abstraktoan ezin aldatu, egunerokotasuneko gauzak direnean. Gure aldetik, edo guk usten dugune funtzionatu daitekena, edo funtzionatzen dagoena da, akronimoei garrantzi handirik ez ematea. Hau da, diskurtzo edo narratiba politiko batekin baldin bagaude, eta 2030 agendarekin lotzen dugunean, bereziki kontuan hartuta, mugimendu batzuk anti existitzen direla be, gertatzen dana edo herritarrari heltzen saiona edo ilakona da, hori gauza politiko bat dala, ez? Eta gaur egun argi ikusten dugu aldaketa klimatikoarekin, negazionismoarekin, ez? Zelan ertzen dies askotan ba, nekazariak eta esan ez dagoela aldaketa klimatikorik eta azkenean euren sama guztia eraman behar da horiela, ez? Eta berez eragile guztiok edo benetan sinesten dugunok, hau aldatu nahi dugu eurentzat be onuragarria izango delako. Orduan, nik uste dut egin behar duguna eta hor be hezkuntza sistemak eragina dauka da, itzuli behar dugu mezuak. Hau da, ez da ODS edo GJH edo 2030 da. Hau da, da ba, eguzkiaren energia aprobetzatzeko plaka bat. Eta horretarako komunitate energetiko bat sor dezakegu. Zergatik, ze bestela, datorren udan, 3 gradu ekstra eukiko dugu. Bai Bilbon, bai Donostian, bai... Mezuak itzuli behar ditugu, ze lehen berba indabere bai desinformazioari buruz. Informazio lar dagoenean gauzak nik uste dut argi eta garbi esan behar dira. Eta apurtzuet ikutzen norberari importatzen jakona, eta horrela zinaz be gaur aurkezpena, ez? Ba, pena handiz, bakarrik importa jaku guri ikutzen dozkuna. Ordun, hori erronka globala, horiek akronimoak gurera ekartzen baditugu gauza praktikoekin, hor engantzatuko du jendea. Ordun, zeuen kasuan, irakaslea izan da, EHUn, tesisean, gelako ereduetan. Ez dugu zertan aipatu behar segertatzen den, hegoaldeko Sudanen, baina hemen segertatzen da Hondarribin edo segertatzen edo Bermion tunarekin edo, ez? Nik uste dut gurera ekarri behar ditugula gauzak gauza praktikoetara erakarrita. Baita ere proposatzen ditugun konponbideak. Ni pertsona gisa zelan zer egin dezaket nire egunerokotasunean eragina apurtzuet eukiteko, ba, behitu goizean esnatzen nazenean, ba, badakit iturria amatatu behar dudala dutzen nagoen bitartean, baina gero metroa ardezaket kotzea erabili beharren, ez? Aldaketa horiek txertatu egiten baitugu gauza oso, modu oso praktiko baten, nik uste dute ba, lagungarria izan daitekela. Eskerrik asko. Besterik, para la acción, ¿eh?
zerbait egiteko. Hortik hain etorri dira esposatzen dela, esperientzizko zentroak, eta bueno, erantzun zizun, konkretu batzuk, ematu da. Horain, ikusten dudan bezala, 2024an, esaten duzu, bilakara bat ematen dezuela, edo nora bideren zerbait eta da, ez? Eta, nora idatzen, ipatu dezue, nora da, enfoka renovado de la arquitectura de espacios al enfoque de innovación orientada a retos, ez? Hortikan zertan, oza, zer da kasue pentsatuta edo zen horabidea, oza, nahi dut esan, ulertezak eguna da, ja, eredu hori erretentzizko zentroagian ez dara izan behar nora gauzatu deliberazio horiek eta ez implementazioa, ez? Horra, pizkat horren, horren ari den. Bueno, a ver, hor 2016tik ez aipatu dudan bezala etorkizunarek ezek ibilbide bat egin du, ez? Eta hasierako urtetan batez ere nik uste dut esfortzuak hain zuzen ere ekintzan, ez? Zentratu ziala, ba, tresna espazio ezberdinak sortzen, esperimentazioa sustatzen eta bar. Eta ondoren etorri zan agian gehiago ba, akademizazio prozesu bat, lankidetzazko gobernantzaren teorizazioan, sakontzea, eta bar. Eta ereduak ere ba, ibilbide bat izan du, ez? Azkenean, ulertzen dugu etorkizunarek ere prozesu emergente bat dela, eta prozesu emergente hori nolabait saiatu gehan momentu ezberdinetan ba, narratiba batera ematen, eskema batzuetara, ba, komunikatzeko erreixago zalako, gu ere aklaratzeko asko laguntzen duelako ez, gauzalako itza bere tokian kokatzen, baina oinarrian etorkizuna erek ez da berrikuntzarako ekosistema ezberdinek osatzen duten ba, arkitektura edo artefakto bat. Eta hori antolatzeko modua gure irudikerian, bazan, ba, espazio ezberdinen inguruan, esaten genuen ba, Gipuzkoa taldean, hor batez ere ba, ausnartu, deliberatu, noski ikintzare bazegon, gero zegon eta jarraitzen du Gipuzkoa Lab, esperimentazioko gunea, erreferentzia zentroak, beste espazio bat osatuz, eta noski hori ez da desagertu. Baina orain, bai ulertzen dugula eta modu kostientean bueno, ba, sistema bezala ez, funtzionatu behar dugula, nolabait sustatzen ditugun proiektuen arteko loturak handitu egin behar diala, eta ekosistemako unitate ezberdinetatik ba, gertatzen dian proiektu, esperimentu, estrategia dena delakoak egon behar dutela lotuta eta lerrokatuta. Orduan, iritsigia fase batea, zeinetan pixka bat hemen aipatzen zena, ez? Sistemaren ikuspegia izan behar du eta sistema artikulatuta eta lotuta egon behar du. Eta gian hasierako urtetan gehiago zen egin, produzitu, martxan jarri, eta orain ba, iritsigian momentuan, bueno, ba, esaten dugu ez, ikuspegi sistemik hori izan behar dugula, eta gainea, sistema bezala erronka batzuetara, ez, alineatu behar gehala etorkizuna eraikitzen inguruan, ba, sortu dian unitate ezberdinak. Honek obioa ematen du, baino nire azalpenean ere esan dut. Hau azkenean arkitektura deszentralizatu bat da. Hau da, nolabaiteko direktriz bat edo, ez, metodo bat edo jardunbide bat planteatzen da, baina unitate ezberdinek osatzen dute ekosistema hori, ez? Orduan, bai ikusten genula, ba nolabaiteko lerrokatze, loturak, sustatze handiagoa behartzula. Eta hori bideratzeko, ba tresna nagusia izan da ba diputazioak onartu berri duen plan estrategikoa. 2024-2027 plan estrategikoan jaso dian 19 helburu estrategikoak ba kasi dira erronkak, ez? Eta nolabait ba etorkizuna eraikizek ahalbidetu behar duena da bere mekanismoen bidez ba erronka horiek erdiestera bideratzea. Orduan, esaten dugunean
nolabait norabide aldaketa edo egin dugula, ba, batez ere da azken urteetan kontzientzia areagotu zaigulako, ba hori, sistema bezala funtzionatu behar dugula eta proiektuen portafolio bat behar dugula eta loturak, proiektu horiek elkarrekin loturak izan behar dituztela. Eta orduan ba orain hainbeste ez gea zentratzen, naiz eta hor dauden, ba, espazioak aipatzea, hau da Gipuzkoa taldean edo Gipuzkoa Lab edo referentzia zentroak, baizik eta espazio horiek egiten duten ekarpena erronka batzuk erdiesteko izan behar dela, ez? Piska bat hortik dator norabide aldaketa hori. Eta egiteko moduetan ere nola baitere ikasten hori nola baitere erantzun ez, gobernantza irekia eta kolaboratiboa nola baitere experimentatzeko eta praktikak hartzeko aukera hon bat izango dira, erronka guzti hori erantzutea. Hori da. Ni bintzen galdera bat egin nahiko nik Sergio di eta Iderri, Sergio, me ha parecido, por lo menos a mi entender, que en el comienzo de tu intervención has hablado exactamente de los grandes retos que tenemos directamente como sociedad, que son retos globales. Pero yo creo que vosotros más que el foco no lo ponéis tanto en los retos y en la solución de esos retos, sino en los procesos de gobernanza que se exigen para poder directamente responder a esos retos. Entonces, me gustaría que me hablaras un poquito de eso. Sí. Eta ahí argi dago zuri egin beharreko galdera zein dan. Alor sozial pribatuan lan egitea zer den badakizu, orain Bilboko udalean zaude. Zer desberdintasun daude bi alorretan, bi esparruetan, berritzaileak edo nolabait ere aurreratzaileak, irekiak, lankidetza bilatzen dute proiektuak martxan jartzeko garaian. Orduan, tita. Todo lo que voy a decir, Seba, si quieres puntualizarlo, lo dices. Es que está en proceso de revisión, ¿no? Por eso no quiero decir nada que no sea preciso. Digamos, los últimos tres años, más o menos, lo que hemos intentado, sobre todo con el proyecto Udale Etorkizuna Eraikiz, que tenía el objetivo que he mencionado de crear una comunidad de aprendizaje, ayuntamientos, diputación, para intercambiar buenas prácticas e introducir paulatinamente mecanismos de gobernanza colaborativa, esos 20 que hemos dicho. Se centraba en el cómo. Antes he dicho que gobernar exige saber sobre quién se gobierna o con quién se gobierna, en qué ámbitos y cómo. ¿Sí? Entonces, el foco ha estado en el cómo, pero por el compromiso con los temas. ¿Por qué? Porque precisamente si el aprendizaje es central para responder ante retos nuevos, tiene que haber algún esfuerzo para ayudar a los ayuntamientos, en este caso, a orientar su funcionamiento hacia el aprendizaje, y si lo lográbamos, cualquier reto se iba a ir resolviendo paulatinamente, ¿no? Ese es como el supuesto del que partimos. Yo creo que la experiencia ha sido bastante, bastante exitosa, pero hemos visto que hay algunos límites. Entonces, uno de los límites, hemos visto, cuando hablo de hemos, con el equipo de la Diputación, Governance, digamos, entre todos, que desconectar el cómo del qué, o sea, desconectar la metodología con los temas a gobernar o a gestionar, pues quizá no es de lo todo acertado, sino que se pueden coger los temas y al mismo tiempo tratar de responderlos introduciendo los elementos de la metodología. Yo creo que lo que ha dicho Olatz del trabajo por misiones, etcétera, también tiene la misma filosofía, ¿no? Digamos, el cambio climático, muy grande. Bueno, ¿por qué no cogemos la transición ecológica justa en un municipio? Entonces, si logras abordar bien la transición ecológica justa, que será un tema, vas a tener que introducir elementos de deliberación, ¿no? ¿Por qué? Porque hay muchos grupos. Vas a tener que introducir elementos de aprendizaje. Y además, si logras resolver eso, estás incidiendo al mismo tiempo sobre la transformación del modelo económico, que tiene que transformarse, las cuestiones ecológicas, el cambio climático, el cultivo de más capacidades en la ciudadanía para la democracia. Entonces, estás abordando una cuestión, pero estás creando capacidades de gestión colectiva. Entonces, ahora, el siguiente ciclo de Udale Etorkizuna Eraikiz, o lo que sea como se le llame, lo que pretende es tomar los retos estratégicos que la Diputación había identificado y que, pues no, eso no tiene que ver con lo que yo estaba diciendo, porque ya todo el mundo es consciente de los retos que tenemos, y tratar de ver cuál es la definición de los ayuntamientos de esos retos y tomar algunos que son comunes y entonces tratar de crear un sistema de trabajo colaborativo entre ayuntamientos y Diputación para definir políticas públicas para eso. Pero la manera de hacerlo, introduciendo los mecanismos, ¿no? Bueno, el aprendizaje, la creación de capacidad, el liderazgo, pero sí poniendo el foco sobre esos retos. Entonces, de esa manera, a ver si se puede resolver esa tensión. Al final, pues como es algo que no se sabe cómo hacer, se aprende en la práctica de ello. Es que el
Bai, Mikel, nik urte bat daramat bakarrik oin udalean, baina bai ikusten ditut desberdintasunak, nola ez. Eta nietzat handiena da pilotatzeko askatasuna. Hau da, alor bueno, pribatuan edo bueno, pues, fundazioan egonda pilotajea nahiko erraz prestatzen zen, eta batez ere eraginagaitik, ez, edo ondorioengaitik. Pilotatzen dozunean, bueno, zera da, eremu txiki baten edo zaita edataratzen hitza, baina bueno, azkenean leku txiki baten horren eragina ez da ondo ataratzen bada fenomeno, baina txarto atara eskero, eragina ez da bardina izango. Alor publikoan ez da bakarrik lidergo, leheno latzek aipatu dau, esan dau, lidergo politikoa beharrezkoa dela eta ados nago, baina baita gizartearen prestutasuna ere. Hemen Gipuzkoan lankidetzazko gobernantzarako oso prest zauzie, baina beste leku batzutan hau ez da horrela. Orduan, alor publikoan lankidetzazko gobernantzak dakarren errekurtzoen inbertsioa gizartea beti ez dago prestorion hartzeko. Jendeak ikusten dau lehentasunak beste batzuk direla eta beti ez gaude prest epe luzeari begire pentsatzeko hau orain inbertitu behar dugula beste eremu bat lantzen joateko. Orduan, alde batetik pilotatzeko askatasuna. Gero horrekin lotuta be, pues eragin sozialaren neurketa, ze, hori muestra, lehen ateratzen zitzaidan, itzabarkatu. Muestra zenbatetan diagoa izan, orduan eta zailagoa, edo behintzat horrela ulertzen nik, zailagoa da eragin sozialaren neurketa egitea, ze eragin soziala zuzena alda ondo neurtu, baina indirektoa dana ezin da hain erraz neurtu. Orduan horrek be, zailtasunak ditu alor publikoan edo administrazioari dagokionez, eta azkenik denbora. Claro, nik lehen fundazioan edo hirugarren sektoreko erakundeetan piloto bat martxan jartzeko eta lankidetzazko gobernantza prozesu bat martxan jartzeko urte batean erraz jartzen zenuen, hasten zinen metodologia lantzen, hilabete batzuk, hasi piloto txikitxo bategaz, eta bueno, bi urtetan edo bazeneukan ja ziklo bat nolabait eginda. Claro, alor publikoan denbora askoz biluzagoa da. Hemen Gipuzkoako aldundian aipatu duzuen kronograma horretan la urte pasatu ziren, apurtzuet instituzionalizatu arte. Orduan hori gizartean ondo ulertu behar da, epe luzerako begira bat dala, inbertsioa dala epe luzerako eta hori adosmen soziala beharrezkoa da. Ze erabakia ez da norberakoa, fundazio batekoa edo erakunde batekoa, baina ordezkariena eta ordezkatzen dugunok gaude guztiok ordezkatzen. Nik polatzi galdera egin da denan, da imantunean lau nola bat ere, in prinzipio, nik bosgarren jarriko lota da, insistentzialismoa, insistitzen gara dela, jarraitu egin behar dela, inbertitu egin behar dela horretan. Bai. Zeiterriak gertu ditugu, hor dut erri pasa dugu, ez dakit norbeitek, Biker, galdera likan badago, ozak, entzulea behitzat entzuteko prest dauden. Zuen aldetikan, ez pali mando gozik, azkeneko ronda bat nahi badezu eta zerbait aipatu, amaitzeko, zuen saio amaitzeko. Eskerrak emotea. Eskerrak nik uste, bera merezik uste, eta txalo bero bat, bai, hola!